Y no sé si se andaba hori ez dakit, ba, esalan zan bai, eh? Abai, jolin, desan guztu nortzu, elgurien, bagerra denporan, etortu zan abio bat, eta kortan, jente pilu, korti itzekiz, 72 metro, 72 metro, da, ba, behizek, ez da, ba, bi edo ongo zin orduen, da, astu edo, da, korti bete eta jentia zauzan, kaleko jentia. Hemen Madalena aldeko egite esan guztu nortzu, eh? Eta zerta joten ziren zuen etxera ba? Bi horrez gordezan, gerraden poran, gordezan, abioek etortzen zen, etortzen abio bat, anetxien, jente pilue, da. Guri nentzun denik, berrota bos lagun, berrota bos lagun, da. Aite ni hartu, asketan da etxun denik, ikusten, asketan da jente etxun de, eh? Askapien da etxun de, eta azte ziren kanpaiek, kanpaiek azte ziren da, sireniek, azte zan, iiii, etortzen abio bat. Se dice, el abuelo, abuelo, gurete, ¿viste? El abuelo, ¿está? El abuelo, el abuelo, el abuelo. Ya está la corta, esto de gurete, y harto ni holan, de pasora. Andi que se llama temporada sanga un diván, con piña y basúe, castrajones, nado caro en la zona, también divina. Da, había que, esto es más sin ariño, había bombardeo, antes hartzen ginen. De hostia, abuelo, justo en la vieja, no eres, ahora hecho justo ginen. Este sanga un diván, gordío, antes, gordío, rinde, eh. Ni aspirin daite ganin, beso pinartu dute nahi nuen. Da, gure egin ditzor zen, abuelo, ditzor zen abuelo, da hau bitan. Eskapu bitan. Ez eta bien, nik hori ikusten aban. Ez eta bien, akei bota eta belekuen, atzatik etorre gaitu bombardio. Bombardio eta bila, ez eta bien. Hori nire, jau ikusten gure egin. Berro eta lagun horrek zer ita bila. Berro eta guzt. Etxun de gorda eta eskapu horretik. Jan eta dana ita bila. Hau nik ez da gino, bajan zerren gozan bat, ez da. Errotik, untalu gongo ziren,